It's getting late, I've been waiting up. Azkeneko txapelketan, lortu dugu taldeko txapeldunak izatea, Euskal Herria bezala, eta nik banakako frogan irabazi dute bai. Euskadiko federazioarekin egiten dugu txapelketak urtean zehar, dala Euskadiko Kopa eta Euskadiko txapelketa, eta hor sailkatzen dugu hoberenak taldea osatzeko. Hurrengo txapelketa Australian izango da. Orduan horretan gaude ja lanetan, lortzen dugu talde oso bat eramatea, zen importantea da ez badegu talde oso bat eramaten, ezin dugu eserrez egin. Dakagula blog bat, deitzen dela Euskal Herriko Kayak Surf Selekzioa.blogspot, eta hor esplikatzen dugu gure kirola zer dan, egin dugu azkeneko txapelketaren egutegia, eta norbait kuriositate baldin badaka iratzea. Nire kasuan, hasi nintzen Ibaian, orduan egiten genuen modalidadea Ibaian egiten zen. Eta, gu Donostin daukagun ezklua, olatuak hartzen eta hola, azkenean olatuak hartzen ikasten duzu, eta juten zen pixkat variantea, pixkat surfera bidera gehiago. Orduan hasi ginen kayak surfean sartzen muturra gehiago. Zer da importantena ondo egiteko? Ni esan nuke batez ere dela, torsoa eta mendik gorako gorputzaren mugimenduak eta batez ez sorbaldak. Eta azkenean horrela egiten dudanean, gorputz osoak erantzuten dit, eta kaderak ere erantzuten dit, eta importanteena da sorbalden orientazioak eta ero gerria ere bai kanteatzeko. Erortzen bazara, nola ematen duzu buelta? Nun baiten apoiatuta, eta apoio horrekin, gero gerriarekin giro bat emanez, ateatzen, azten zea ikasten apoio solido batekin, beste baten piraguan edo piztinan eskinean, azten zea apoio horrekin dela solidoa, eta bukatzen duzu apoioa egiten uratzalean. Kirol honetaz bizi daiteke? Ez. Momentuz gutxen ez. Denboraldian zen entrenatzen dugula mundialetara kompetiziotara juteko, eta hori da guretzako motivazio bat. Eta oraingoan, nahiz eta emaitza honak ez lortu, nire gura nahiko fin ikusiet, eta emaitza honak ez lortzeak ere motibatzen diri gehiago indikan gurrengo mundialean gehiago entrenatzeko eta papero hobeago bat egiteko. Pues individuales en el paso Banakako proban final laurdenetara pasatzean bota ninduten. Oso txanda zaila tokatu zitzaidan, laugarrenarekin eta bosgarrenarekin. Pasatzeko puntu batera geratu nintzen. Alde batetik triste, baina beste aldetik pozik. Bota nindutenak oso onak direlako. Zenbat denbora daramatzu praktikatzen? Ez dut gogoratzen zein urtetan hasi nintzen, baina 97. urte aldera. Kaiak bat erosi nuen eta olatuetara joaten hasi nintzen. Txapelketetan, 98-99 denboraldian hartu nuen parte lehenengoz txapelketa batean. Urte askoan arraunlaria izan naiz, banku mugikorrean, traineruetan. Beraz, beti izan dut kresala odolean, eta ezin naiz bizi egunero itxaso ikusi barik. Esango balidate hondartzatik urrun lan egin behar dudala ezingo nuke. Arraunean hasi nintzenetik 13 urterekin itxaso eraman dut beti barruan. Munduko txapelduna izateak maila bat baduzula esan nahi du, berdintasun kiroletan, kirolez ezaguna bada ere. Txapelketa bat irabaztea, zubizizaren ere ikinekoa bada ere zaila da. Pentsa mundu mailako txapelketa bat irabaztea. Iaia 200 arraunlari zeuden, 14 herrialde. Ara joan eta badakizu gu oso txikia garela. Ehunka kirolari daukaten federazioen kontrari gara. Txapelketa honek aldaketa bat ekarri du. Jendeak aintzat hartu gaitu. Lehenago ere irabazi dugu, baina komunikabideetan ez ginen agertzen. Oihartzun txikia genuen, aurtengo txapelketak oihartzun handia izan du. Iaia mundu guztiak entzun du zeo zer eta esponsorrak jakitun egotea garrantzitsua da. Hurrengo txapelketa Australian jokatuko da, beraz gastua oso handia izango da. Gure asmoa selekzio osoa eramatea da eta Euskal Herria bezala lehiatu.
Hori da gure nahia eta haizeen eta marearen kontra borrokatuko gara. Selekzio osoa han egoteko helburuarekin. Juniorrak, masterrak, openerrak... Espero dezagun sakela gehiago ustu behar ez izatea eta babesle gehiago izatea. Should be aiming for so much more, cause he ain't got money. But he's always wanna smile. He don't know about fashion, but he's always that great style. He don't believe in God or heaven above, cause all he need is love. His bags were packed by Tuesday. He kissed everyone goodbye by Thursday. And by Friday he was driving down Pacific Highway, and the surf was up, and so was his luck, cause all he ever needed was right there at the back of his pickup, cause he ain't got money, but he's always wanna smile. He don't know about fashion, but he's always that great style. He don't believe in God. A nivel individual no me ha ido... Banaka ez zait ondo joan, final ordenetan geratu nintzen. Baina Euskal Herriko selekzioarekin pilak jarri eta irabazi behar nuen guztia irabazi nuen, eta oso pozik nago. Kaiak surfean ez dago profesionalismorik. Badira batzuk kaiak surfaren inguruan dagoen guztitik bizi direnak. Materialen salmentatik, klubetik... Bizimodua horrela atera ezkero, gustatzen zaizun egin dezakezu. Zer dakar txapelketa batera joateak, zuretzat zer izan da? Hasteko erronka bat. Gero eta gehiago kostatzen zaigu. Batez ere gure adineko jendeari. Nire kasuan, ni masterra naiz. Gero eta master gehiago dago. Asko kostatzen da. Denetik du. Adrenalina, irabazteko gogoak, norbere burua probatzea, eta gero eta gehiago kostatzen zaizu, eta hangabiltza. Urte bi barru, munduko txapelketa 2 urtetik behin egiten baita Australiara. Nik oso urrun eta oso zail ikusten dut, baina saiatuko gara. Saiatuko zara. Bai. Ea egia den eta 2 urte barruan ikusten zaitu. Han egongo gara ba. Araz Iturralde naiz, Zubietakoa, eta 19 urte ditut. Orain nala 5 urte hasi nintzen piragua egiten, eta aurten 3. postua lortuet nesketan piragua motzekin. Hasieran nire klubean hasi nintzen ni bakarrik, eta orain daude 10 piko neska. Osea que, desente. Kaiak surfean munduko txapelduna naiz, 50 urte baino gehiagoko mailan, Grand Master izeneko kategorian. Hasiera batean, kaiaka erosi genuenean, Donibanera edo Armintzara joatea zen asmoa, paseoan. Baina itzultzen ginenean askotan olatuak izaten ziren eta hasi ginen olatuak hartzen eta oso divertigarria zen. Orduan gehiago egin behar genuela pentsatu genuen eta hasieran wave eskiarekin hasi ginen. Hori ere oso gustoko genuen eta kaiak surfa ere egiten hasi ginen, gauza biak. Itzela da munduko txapelketa irabaztea. Batez ere, estatu batuetan. Kaiak surfa jaio zen lekuan. Orain, ingelesei irabazi diet. Ingelesak oso potentzia handia dira. Zoragarria izan da eta berriz ere errepikatzea espero dugu. Orain jende gaztea dugu. Nautikokoak eta Atletiko San Sebastianekoak, eta beste klub batzuetakoak, Itsasondokoak eta abar. Ea horrela olatu gainean eusten diogun. Oso ondo izan da. Bai.